Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon musukoak etxean utzi eta aterkiak atera bar izan ditugu. Hau dau, marka. Baina ohituta gaude, euriak ez gaitu geldituko, are gehiago. Euria inspirazio iturri izango da gure sortzaileentzat. Kanpoan nozda dagoeneko eguna itzali da. Ni bitartean ispiluari parez pare begira. Ile askatu, gona altxatu, talotxaz berantzatira. Egutegian begiratu dut eta gaur sormenaren mundu eguna da. Egia da sormenintzak interpretazio zabala izan dezakeela, adierazpen artistikotik hasi eta egunerokotasuneraino, baina zarantzarik gabe bere biziko garrantzia du. Eta horregatik izendatu zuen Nazio Batuek apirilaren 21 sormenaren eta berrikuntzaren munduko eguna. Sormenak giza garapenean duen rolaz kontzientziatzeko. Euskaltzaindiarentzat hauxe da sormena, sortzeko ahalmena, burulanak sortzekoa bereziki. Eta Arluxet Iztegi entziklopedikoaren arabera, ahalmen sortzailea, errealitatean ez dagoena, irudimen naiz gogamenez sortzeko eta errealitatean gauzatu edo kreatzeko balio duena. Konstantzia orekala, sormen koma konstantea da, bolu konstantea da. Konturatu naiz zoriontasunak, epe mugak dituela gizartearentzat. Baina zenbat denbora behar da, zoriontasunaren gainbehera hori sumatzeko. Omendu ditzagun gure sortzaileak, horri zuri bat hartu eta betetzeko ahalmena dutenak erabat mirensten ditut. Gaurko egunez jaio zen Ramon Saizar Vitoria, euskal idazlea, euskal literatura modernoaren aitzindaria. Batik bate eleberriak landu ditu, baina saiakera eta poesia generotan ere aritu da. Egunero hasten delako eleberriarekin abiarazi zuen hitzen ibilbidea 79. urtean. Eta geroztik ia etengabe jardundu literaturan. 100 metro izan zen Ramon Saizar Vitoriak idatzitako bigarren eleberria. Lehen aldiz, 1976an argitaratu zuena. Eta kide batek, poliziaren gandik iesi Donostiako Konstituzio plazan eraila izan aurretik, korrika egiten dituen azken metroak kontatzen ditu. Haren haurtzaroko bizipenak, klandestinitateko egunak, iraganeko amodiozko harreman bat, eta egunkarietako titularrak tartekatzen ditu. Begirada, gelditzen dena, balearen hortzak ikustean, erraietatik. 1985 liburura zineramara eraman zuen Alfonso Ungria zuzendariak 100 metro izenburuarekin. Eta beste idazle ospetsu bat aipatu behar dugu. Gaurko egunez hiltzen Mark Twain 1910an. Jatorri eskoziarreko idazle estatubatuar ospetsua izan zen. Amerikako estatu batuetako lehen idazletzat jo zuen William Faulknerrek eta Ameriketako idazlerik handienetakoa da. Bere lanik ezagunenak Huckleberry Finnen abenturak eta Tom Sawyerren abenturak dira. Huckleberry Finnen abenturak aintzane Ibarzabalek euskeratu zituen eta Tom Sawyerren abenturak berriz Guillermo Etxeberriak. Pentsa 2008an bere beste liburu bat ere euskeratu zuen Ana Moralesek. Gizonarentzat egin ote zen mundua? Nik erantzungo dizut. Bai. Edo bestela galde diezaietela Nina Simoni. Gaurko egunez hiltzen tabu guztiak apurtu zituen emakumea. I put a spell on you. Cause you're mine. You better stop the things you do. I ain't lying. No, I
Nina Simone, jaiotzez Eunice Weimun, goiz-goizetik nabarmendu zen piano ikasketa klasikoetarako zuen aparteko gaitasunarengatik. Interprete goiztiarra izan zen, pentsa, Carnegie Halleko agertokira musika klasikoa interpretatzera igo zen arraza beltzeko lehen emakumea izan zen. Baina horixe, arraza izan zen bere oztopo nagusia. Horregatik musika klasikoaren bidea atzean utzi eta Nina Simone bihurtu zen, Simon Signor eta aktore frantziarraren omenez, eta bere amak hainbeste gaitzesten zuen deabruaren musika interpretatzen hasi zen. Emanaldi bakoitzean musika kritikarien lan azailtzen zuen. Inork ez baitzekien nola etiketatu. Jazz, folk, soul, blues, musika klasikoko kantari herrikoia. Bere nortasun hutsak tabuak hautsi zituen. Nina Simone emakume beltz bisexuala izan zen, gizon zuri heterosexualak nagusi ziren mundu batean. Afroamerikaren eskubide zibilen aldeko mugimenduaren buru izan zen, horixe egin zuen For Women eta To Be Young, Gifted and Black bezalako abestiak idatzi zituenean eskubide zibilen aldeko borrokaren ereserki bihurtu zirenek. Nina Simone, Harry Belafonte, Joan Baez, Anthony Perkins, Peter, Paul eta Mary eta beste batzuek Martin Luther Kingek sustatutako Selmako martxo ospetsuan parte hartu zuten. Eta 1968an Martin Luther King buruzagi beltza hil ondoren Black Panthers mugimenduarekin bat egin zuen Simonek. Abeslariak berak bere biografian adierazi zuen bezala, konpromiso horrek kalte egitzion bere ibilbideari, eta azkenean Amerikako Estatu Batuak uztera bultzatu zuen. Liberia, Suitza, Ingalaterra eta azkenik Frantzia, bere adopzio herrialdea, izan zituen bizileku. Bertan hil zen 2003ko apirilaren 21ean, bularreko minbizia urte luzez pairatu ostean. Eta gaurko egunez hiltzen Prince, Estatu Batuar abeslari, konposatzaile eta rock, soul, funk, pop eta new wave musika motak. Eta beste akaso landu zituen musikaria. 1978an grabatu zuen bere lehen diskoa, For You, zeinetan abesti guztiak berak konposatuta dauden eta diskoan entzuten diren instrumentu guztiak jotzen dituen. Bere hurrengo albumak, Prince deiturikoak platino ziurtagiria lortu zuen, eta ondorengo ekoizpenek Dirty Mind eta Controversik bere arrakasta areagotu zuten. Prince 2016ko apirilaren 21ean hiltzen, Chanhassenen zuen etxean ustegabeko fentanilo gaindosi baten ondorioz. 17 urte zituen orduan. Eta sormenaren mundu eguna denez, guk sortzaileetan sortzaileena gonbidatu dugu gurera, Maria Romero Lespior. Oporretatik bueltan da, eta Palestinan ikasitako erakutsiko dugu. Eta sormenaren munduan bereziki gustuko dugu musika, beraz Michel Duku eta Caroline Phillips gonbidatu ditugu gurera. Tolo Folk jaialdiaren aitzakian, bi euskal musikari erraldoi izango dira, gure laborategian. Eta osteguna denez, arte eszenikoen munduan ere murgilduko gara. Ander Lipusek ea kafe hartzearen duen ala ez erantzun beharko digu. Arte drama euskal laborategian egiten duten guztia egiteko, nik esango nuke, kafe mordoa behar dutela edan. Orduan agian kafe makina berri bat behar dute, edo gure entzuleren batek beharko du. Horregatik gogoratu postal lehiaketa martxan dagoela, eta zuen postalak jaso nahi ditugula. Rondilla kalea 15 Tolosa, horixe da gure elbidea. Emaiok, az gaitezen. Apirilak 21 ditu gaur eta osteguna da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera.
Zuekin, jaun Andreok, Julen Goikoetxea horbe gozo eta bere kamiseta festa. Hemen kamiseta zale asko dozkagu, ego Juri, ez da Esango gini. nuke. Arratsaldeon, Aita txintxarri. zuire. Atzoko mostaza koloreko kamisetaren taia hobeto okitu zitzaidan niri, baina Gezurra. mostaza nahi zuela eta gaur mostaza koloredun jertxea ekarri du. Bueno, akaso Laspiurrek esango dit horrek mostazatik ez duela asko eta beste ñabardura batzuk egin daitezkela, baina Goiure zeiz arandi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Naiz kolore da pixka bat, Naiz kolorea da? Mikrofonarekin ari niz ikusten eta naizen bi puntutxoien parekoa da. Ez. Ez? Ez, hau da mustardagoa. Zu bai mustarda. Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 382 ditu, arratsaldeak 4 eta 11 minutu, apirilak 21 eta gu hemen 3 ginela esango zenukete, baina laukotean izango gara segituan. Surprise. Gaur goizean, Giorgio Basmati musikari donostiarrak bidali digu kantu hau, que no se te olvide, videoklip eta guzti, eta pentsatu dugu, gorko bigarren kafea biatzeko moduko kantu ederra zela. Bai, bere giruan, bere estiloan. Sonrisa y si llegan las nubes estiremos. A ber, hemen Gorkak esan du, kaixo, kuadrillakoa, zorionak Maria Amolategiri, gaur bere urtek dia. Zorionak. Amolategi, zorionak. Igual Matilda pixka jarri behar du momenturen batean. Ez gara konturatu honekin, bida. Zorionak, asteburun jugo naiz Zolofol jaialdira dio Gorkak, bueno, ba, akaso topatuko gea, bai gu hemendik ibiliko gara. Alkandorak nun utzi dituzu Inigo, ba, Gorka, egi guztia kontatuko dizut. Plantxarekin hitzordu romantiko bat daukate izateko, baina pixkat prokastinatzen ari naiz hitzordu hori, eta baita gero hotz jamar dago Alkandora soien aritzeko, eta, bueno, baina laizter izango dira Alkandorak bueltan, lasai. Eta gero dio, Goiuri gaur hori zoriokoa zehaoz, ez dakit, zen nahi zoriokoa. horia den esan daiteken. Maria Romero Laspiur, arratsaldeon, aspaldiko. Arratsaldeon. Hori, zer da, mustaza, Bai, esango neba mustaza. Egia da, era askotako dauzela eta koloria bai pixkat aldatzen direla, baina nik esango nuke baietz. Ez? Horia ez da. Nahi kondoari nintzen orduan. Hori da. Horia ez da, laranja bez, ba, errediko bat. Hemen didiote nire maite duta da, hau da bi egunetako herria etorri, eta nahiko lasaia topatu dut ostoak lurren jende gutxi eta eguraldi honekin triste xamar. Ai, zera gogoratu didazu, kentzazpiren horretik ere bazetorren, baina udazken arratsaldetan kantua, ez? Ostoak lurren, jende gutxi, eguraldi eskaxa. Maria Romero Laspiur, zein da zure maite duta ikusi dut etorri zarela hemen liburuak, apunteak, mapak, postalak. Bai, danak harri dugu gaur. Jode. Informazio gehiagik. Full ekip. Hainbeste denbora guko duten danak kontatzeko. Baina, bueno, ere maite duta, egia esan, honekin bat, bidaiatzia. Osa, aspaldi ez nahi bala bidaiatzen, pandemian asunto honekin eta lana dala eta ez dala.
beti zaila topatzia, satitxo bat bidaiatzeko, eta Palestinan egon nahi, aste santuan, eta, bueno, egia da, bidaiak beti dakartela inspirazioa baita arnasa hartzia, deskonektatzea guztiz, eta indar berrituta bultatzea. Orduan, bueno, jaztutan ekala hori, eta maite dutela pila bat, eta espero dutela, pixka karreia hartzia, eta hemendikan aurrera darnak bidaiatzea gehiago. Ez? Hori pentsatu duzu. En tus brazos, si en mi tripa, en tu boca y en la Izjoko egin nahi nuen Matildaren pensado honekin, baina pixkate zapaldu dit. en tus grietas y en tus manos, en lo fácil. Gaur Maria Amolategiren urteak dira, ziur bera ospatzen ari dela, eta Matildako beste limoi erdia, Victor Sánchez, esango nuke, Elkar estudiotan sartuta egongo dela, grabazioaren batekin, ze eguna betan ikusi ditugu bertan, Iñar Sastre eta Xabi Zeberio, Alos Kuartetek zerbait badakar, eta tira, ikusi dugu horre, haipa prestatzen, eta ez da ateratzen. Lehenguan aurkeztu genuen Abiren EP berri hori badatorrela, eta aurrerapen kantua, bertan Elkar estudiotan ere grabatutakoa, eta lana lepo dabil, Victor Sánchez, beraz, bueno, ari ere besarkada bat, eta Matilda Tarrei, hemendik gure besarkadatxo. He pensado de más. He contado que ha pasado más de un año, que ha cambiado y no me deja. Goikotxea eta Orbego Zotar Julen. Zinda zure maite duta? Bueno, gaurkoan albiste bat ikusi dut. Ez da zu ziklismorik ekarri, ez dela Goiuri azarretuko zeigu. Uste dut Goiuri, bigarren kafearen denbora aldi amaitu bitarteko ziklismo dosia Goiuri uste dut ja jaso duela aste honetan. Beraz, albiste bat ikusi dut gaur goizpartean sare sozialetan, eta bi gauzak alde batetik maite duta eta maite dut ez ere baditu. Kontua da, Hueskako Benazke herrian, azken hilabete honetan, pintada ugari agertu direla. Pintada asko agertu dira, denetariko esaldiak zituztenak, eta tartean baita, idazle ezberdinen liburu edo obra ezberdinetako pasarteak zituztenak. Besteren artean, Hemingwayren edo Bukowskiren pasarteak zituzten pintadak agertu dira, trafiko seinaleetan, garajeetan, edukiontzietan, etxeen fatxadetan ere bai. Eta kontua da, hilabeteko kerketaren ondoren edo, 21 urteko gazte bat atxilotu dutela, pintada horiek egin dituelakoan, aipatu dugu, esaldi ezberdin ugari, batzuk liburutatik hartutakoak, besteak esaten denen arabera berak sortutako edo berak asmatutako esaldi xeleberre batzuk ere bai, eta kontua da, orain epaiketa zai jarri dutela gazte hori, eta ez dakit, alde batetik polita da ez, jendeak horrelako pintadak egitea, leku batzutan ezin badakin, ezin da, baina tira, beste hainbat lekutan gauza zatarragok ikusten ditugu, eta ez da ezer gertatzen, eta horrelako esaldiak jartzeagatik, gizara joa epaiketa zei baldin badago, hori zentzu horretan mintzat ez dut maite, eta adibide bat jarriko dut, ze jarri duen esalditako bat, Hemingwayren Zubiko Agurea liburutik hartutako pasarte bada, eta bera gazteleraz jarri du, baina liburuan euskeraz horrela esaten da. Hori eta katuak bere burua zaintzeko gai direla jakitea zen, agure horrek inoiz edukiko zuen zorte on guztia. Eta hori, Benazkeko garajeko sarrera bateko horman idatzi da. Zure maite dutago, Juri? Nik maite dut, ohartu naizela superpodereak ditu dala. Bai, superpotere badaukat. Bueno, ez dakit, bakarra, agian gehiago dauzkat. Baina gaur nahiko sorgin sentitzen naiz. Amets egin dut nire iraganeko pertsona bat egin. Aspaldian ez dut pertsona honekin topo egin, baina berarekin amets egin dut, eta ez dakit zergatik. Esnatu naizenean, amets hori egin ostean, mugikor hartu dut, eta notifikazio bat neukan Instagramen, eta pertsona honena zen. Eta geratu naiz, zur eta lur. Enuen sinisten, ze gaur egun ez daukat harremanik pertsona honekin, eta izan da, zoragarria. Eta orduan sentitu naiz pixo bat sorgina, ze nire ametsek aurri ikusi dute, ez dakit, nolabait pertsona hau nire bizitzan agertuko zela. Eta hori izan da, nire
sorginkeriaren lehen urratsa. Eta bigarrena da, orain dagoela, denbora guztian sentitzen hemen atzean norbait dagoela. Eta ez dago, baina sentitzen dut hemen norbait dagoela. Beraz, gaur, sorgina naiz. Euskal Herri bat badago, Euskal Herri bat badago. Baina, mezua pixka gehiago alde dezakegu hemen, alegia, iraganeko xirri-xirriren bat zan, eta gaur gauean akaso ametsa ere, ez dakit, melagoa izan da, eta goizoko mezua zan keixo aspaldiko, zer modu zaude, eta horrelako zerbait izan da? Konta igozu baiet, esan baiet naizta gezurri izan. Aizue. Ez politiak, iraganeko xirriek dakartzaten ez usteko mezuak. Ba... Bueno. Nahiko esan du. Ez pentsatzen ari nintzen nola azaldu, ze nik ere ez dakit nola azaldu pertsona honekin eduki dudan harremana. Baina ez da metxupela izan, eta ez dut mezurik jaso, Notifikazio bat zan. Bai. Ui, ez enigmatiko dena, Garai hartako mezuren edo txioren bat imandako atsegin dut errolako zerbaitak aso edo auskalo zer den. Inigo, lotxaraziko duzu goi hori baizea, emakumeo lotxaraziko duenik ez da, jaiodan, baina bintzat bigarren gafetik ez da pasa. Ikusiko dugu Augustia nola garatzen den, eta kontatuko dizuet. Kaso gerola kontatuko dizuet. Retrospektiba ingarko dugu. Ba, nire maite duta da, ez da gitola improvisatzen nabil, baina zera, eguzki ikusteko behar horretatik gaur konturatu naiz bihar gertu, hortxe Urruña inguruan, Hendaia inguruan, Baiona araño edo, eguzkia omen dator. Ez dakit, Ikeri Barluzeak gaur ze kontatu duen naiz irratian, nik aplikazio moderno bati erreparatuta atera dut ondorio hau, eta pentsatu du, zederra ez, Euskal Herritik atera gabe eguzkia da estatzeko aukera izango dugula bihar, ze bidasoatik harago Euskal Herri bat dago. Dantza eta kantuekin gaudelako hurbilago. Nezko ego alderago, nezko iparralderago, bidasoatik harago, Euskal Herri bat badago, Euskal Herri bat badago. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. We don't want war. I think some of these leaders should be behind bar. All of us not fighting. I want the next star. Gaur ez da ostirala, gaur ez daukagu gure ohiko bidaiaritako bat hemen beharekin bidaiatzeko, baina bidaiatzera goaz, Laspiurrek esan du bidaiatu duela, baina guk ere haren hitzetatik eta haren begietatik, haren ikuspegi estetikotik, eta estetikotik arago doan ikuspegi politikotik ere, Palestinara egin behar dugu urrengo bidaiatxoa. Eta ez da edonolako bidaia gainera, Maria, ez da ohiko turismo egiteko moduko toki bat, ederra da oso, baina ara joateko egin behar da, prestakuntza lamat eta jakin behar da, norazoa zen. Akaso dakizkigun ohiko kontuetatik arago ere, ez da? Bai, egia da, jendiari arraro etxe jakola, esatosunian Palestinara gara juna oporretan, eta Palestinara. Zeran Palestinara, ez? Jendia harritu itxen da. Eta jende asko galdetu ez da bueltan, ze moduz Palestina, en plan, bildurtuta modua, klaro, entzuten dozu zen gauza guztiak entzun da gero, ez? Normala da, kuriosidade hori piztia. Egia da, ez dala oiko toki bat, ez? Turismo religioso pila badaola joten dana Palestinara, baina generalki ez dalan destino edo toki oiko bat. Eta egia da bai, juten dan jende askok, ez dakila dagoan egoera, ez? Egia da, nire mutilan aitak dakala ONG bat bertako umei laguntzeko, Palestinako errefuxiatu kanpo batein dauden umei laguntzeko, eta hortik nik poliki junai urtero pixka bat gehiago ikasten konfliktu honi buruz, ez?
Eta hainbeste entzun da gero, Palestina aurrera, Palestina atzera, eta, bueno, gainera berak desente gauza egiten ditu, Tolosan bebai, oindala gutxi, dokumental baten proiekzioa egin zuten, dirua lortzeko, bueno, Jerusalemeko auzo baten botabia dituzte etxe batzuk, eta, bueno, beraien egoera aurkezteko eta pixkate esplikatzeko zein den, dokumental hori proiektatu zuten Tolosan. Eta, bueno, urtero egiten dituzte gauza desberdinak, eta, bueno, poliki-poliki juna ikasten edo jakiten gehiago dagoen egoera zein dan. Nik anekdota bat kontatu behar dut oraintxe. Nere bizitzan kazetari bezala egindako lehenengo lanen artean, 19 urteko tarte horretan egin dituen Tolosaldeko atarian, orduan hitza izena zuen egonkarian praktikak. Eta egokitu zitzaidan egitea. Entrevista bat, tipo bat izan zen, Palestinari buruz kriston pila daki, kintzailean, dabil, ONG batekin bestearekin, eta bar, eta pertsona hartu nindun, garzikien ez da izeman mapa eta zenba liburu, eta ukin nindun 4-5 ordu gela batean gauza mordoa kontatzen. Nik lehenengo gauza egin nuena handik aterata izan zen zuzendariari eskatu izu, orrialde bat beharrean bikoitza izan dezaket, gauza asko daude, eta argazkiak eta mapak eta uzoragarria da, eta bueno, vale. Eta gizonura Mariaren aita ginarreba zen, orduan bazen Palestinaren aldeko borrokatzaia morratu, eta oraindik ere jarraitzen dizaten noski. Bai, ja daramatza urte pila bat, eta egia da, azten jatzu kontatzen zerbait, eta da, zerbait hori lotzen du beste gauza batekin, eta azkenean dia historio luzeak. Eta hori, bera kontauta ja ideia batekin noian, ez? Baina egia da, bertara heldu arte, ez dozula ulertzen benetan zein dan egoera eta zein dan konfliktuaren, ez? Beiraia dakaten egoera, bertan, ez? Azkenean, da herri bat, inor ez dena bizi posik. Ez da judutarrak, ez da kristauak, ez da palestinarrak, ez? Egia da palestinarra direla egoera txarrena daukatenak, baina nik ez dut uste judutarra posi bizi direnik, ez da? Azkenean amargauta, beraio bai amargauta bizi dira. Beraz, pixkat da sentsazio bat oso berezia bertan egotea, ez? Heltzen zara horra, baina heltzen zara eta heltzeko bai da odisea bat, azkenean eskatzen ziguten PCR-a hemen, han heltzerakuan, jasoiaz tensio horrekin, baina gero hortaz aparte, kriston kontrola dakate sartzen dan eta ateratzen dan jende guztiakin, ez? Eta ez jata pasa inoiz, heldu nun baitxera eta galetzia aber zertara jungaren, zergaitxik okurri du jakun Palestinara jutia, zer ikusiko dugun, norekin gatozen, 1000 galera. Estatu batuetan nire bai usteot galera asko egiten dituzten. Bai, asko. Bai. Baina, klaro, eta zelan egiten dituzten galerak, ja, sartzen zera, pixka eta sustauta moduan. Ze beti pentsatzen duzu gaizki erantzungo duzula. Bai. Nahiz eta zure egia izan, eta badakizun zer kaltegarria, baina beti pentsatzen duzu, ziur hau erantzun hau ez duela gustoko, edo, bai. Guztiz. Gainera goia zen, zila erruedaz batekin, aurki bat, aurki gurpilduna. Batekin ze eraman biaziogun bertako ume bateri. Eta, eramatia ekipaje moduan nahiko komplikatua da, orduan esan genuen Jaimen gaitak, arazo segala eta horregaitxik bihar zebala. Orduan, izan zen pixkat antzerkia heldu ez dakizer, dana ondo atera zen, heltzen gara horra eta gero erlijioa dakan pixua, ez? Azkenean, esan detzuete moduan, turismo gehiena da turismo erlijiosoa, bertan da tokiri sakratuena, bai kuduterrentzat, bai kristauentzat, eta baita musulmanetzat, bai, ez? Orduan, klaro, heltzen zara horra, gainera heldu ginen zabat egunean dana itxita, autobusik ez, orduan hartu behar taxi bat, autobusak bez ez dute funtzionatzen, ez da hemen moduan igandetan badagoela zerbitzua, ez? Han ez da, geratzen da mundua. Juduterrentzat, igandean kristauentzat, eta ostiraletan musulmanentzat. Eta hori, ja heldu ginen, ez dakizer. Eta toko jakun Ramadana, horre bai dakan garrantzia, azkenean, musulmanentzat da beraien hilabete sakratua, ez? Egoten dira, goizeko lauretatik zazpiretara, ezer jan barik, eta zazpiretatik lauretara, dakate beran festa moduan, eskaltzen dute familiak juntatzen dira, eta batzu bestien etxera. Eta egunero dakate, nun baitzen etxian,
guk gabonetan dakagun baskari edo afari bat, ez? Eta gainera aldatzen dira, ez? Egun baten goiaz familiar baten etxera, gero beste baten bestera, ez? Eta hortaz aparte, dakate beran errezua, egun guztiaren zehar, egiten dituzte, uste dut 5 edo 6 errezu. Eta horrek, anuntziatzeko edo iragartzeko, mezkitetatik entzuten duzu 6 aldiz, egunean 6 aldiz, otoitzerako deia. Otoitzerako deia eta otoitza. Eta horrek bai dakan berezitasuna, hemen ez gauz ohituta horrelako gauza batera, eta zelan beraientzat mundua geratzen da momentu hortan, ez? Lehengo egunean, junginan Jeninera, dagola Zizkordanean, toki okupatuan. Eta herri bat, bertan herriaren barruan dakate errefuxiatuen kanpoa, eta gero, herri normala. Eta azkenengo asteetan, kriston gatazak egon dira, azkenean, bertan bizidan jendia, gaztea batez ere, ez dakate, da bizi dira pixkator, enjaulauta moduan, ez? Azkenean, Zizjordanian bizidan jende guztiak ez daka aukerarik Jerusalenera juteko adibidez. Mugitzeko oso perimetro txikia daukate, eta dakaten egoera jende gaztearentzat oso egoera txarra da. Orduan, azkenean egunero dakate gatazka, gainera, Israel edo Palestinako territorio guztiak dira territorioak armada edo ejertzituak boterea dakan lurraldeak dira. Beraz, denbora osoan ejertzitua inguruti dabil. Eta, azkenen, Ramadanakin bat, beti gatazka gehiago gertatzen dira, azkenean bebai, musulmanak daudenez, beraien ospakizunarekin, beste entzat aukera hobia da pixkate behatza sartzeko eta foioia sartzeko, eta jeninen justo, gu jungina lehenengo egunean, egun hortan gazte bat hil zuten errefuxiatu kanpoan, eta dena itxita zegoen. Eta, horrekin bebai konturatzen zara, naiz eta gatazka horregon, bebai mundua geratzen dela. Beraiek ez dutela normaltasunean onartzen norbait hiltzea, ez? Beraien herrian ejertzituak hilda, ez? Eta, bertaran gerturatzea eta bertan daukaten egoera ikustia, niretako izan zen nahiko impactantia. Eta alata guztiz ikusten duzu jendia, naiz eta egoera txarra hori euki, pixkat alaitasunean bizi direla, ez? Eta badabizela beraien munduan, beraien gauzak egiten adibidez, bertan Jesusek nire mutilan aitak, daka familia laguna dana. Ez dugu abizena ipatu Jesus Artetxe, Palestinaren inguruan lanean Euskal Herrian egon den edonhorrentzako pertsonai ezagun askoa, beste hainbat ekimenetan eraitutakoa, hango gazteak Euskal Herrira ekarri izan dituena, Donostikapeko lehiaketetan bertako umeekin taldeak osatu eta jolasean eta Euskal Herritik barrena izan dituena, eta beste gauz asko egin dituena. Hori da. Bai, de hecho, Jenineko neskak ekarri zituen jolastera Donostikapera, eta, beraiek nik uste dut ezeketela baloiari joten, bez? Baina, beraientzat ona etortzia dana, ez dozu imaginatzen, porque naiz eta askatasuna izan, beraien herrian barruan, ezkezin diratera beran erretia. Orduan, hortan bizitzia eta gero bai, ekonomikoki dependentzia guztia da Israelen taz dependitzen dute. Orduan, ez dakit, nik uste oso egoera gogorra dela, ez? Baina, ala eta guztiz hori, jendian bere alaitasunarekin bizi dela eta sortzen dituztela proiektu berriak. Handauden emakumeak sortu dute, pastak egiteko, proiektu txikitxo bat, gero margolanak egiten dituzte. Ikusten duzu, naiz eta horrela bizi, ez? Badakatela beran rutina. Eta, han pasa genuen eguna, Jesus eta beran emaztea, bertan geratu ziren lotan, gu bueltatu ginen Jerusalenera, eta hartu behar genuen, autobus edo taxi arteko gauza bat, bueltatzeko, pixkat alternatiboa. Eta, klaro, Ramadana zan. Ari gara ikusten, Ramadaneko ospakizuna hor familia batekin. Bai, hori da, beste egun baten zan, baina ospatu ditugu 2 Ramadan bertako familiekin. Eta bueltan, klaro, Zazpiretan egon biazera puntuan, Ramalan,
Ziberaiek Ramadan egin behar dute, orduan, rally moduko gauza, zazpiretan inutzeko bertara, ez minutu berandu, ez leheno, zazpiretan, aukera aukitzeko, erresorako eta bazkaltzeko, klaro, hainbeste denbora ordu, bazkaldu gabe, goze batekin, eta, bueno, oso kuriosoa, eta eltzazara Ramala jendez beteta dagoen, hiri bat da, bizi pila badaukana, eltzazara Ramadan orduan, inor, desertua. Bueno, olako kuriosidadeak, ez? Eta gero checkpoint bat pasatu, zelan pasatu behar duzun checkpoint bat beste atzean geratzen diren bitartean. Ez dakitak izuten zer dain checkpoint bat, baina da kontrol bat. Bueno, beraiek dakate denbora zuan daude mugak edo hormak, ez? Kontrolatzeko bertako jendea. Eta, bueno, palestinarrak kontrolatzeko. Gehien bat. Eta klaro, Ramala da Cisjordaniako azkenengo herria, orduan Jerusalenera pasatzeko, dakazu checkpoint handi bat. Bueno, ikusten duzu argi eta garbi, zelan turista izan da, lelena pasatzen zaren, da beste guztiak geratzen diren hor, ez dakizu zenba denbora, ez? Eta, bueno, gauza horiek, igual, naiz eta kontatu, bizi arte ez tosonak kulertzen. Baina, bueno, erlijioa dakan pixua. Ez que, me enrollo eta... Ez, baina, ondo Gauza asko dira, Gauza asko, bai, erlijioa dakan pixua. Bueno, hori, azkenean, da toki bat, non erlijio guztiak bizi diren estremora. Eta judutarrentzat, azkenean, beraiek konsideratzen dute beraien leku sakratua, horregaitzik naiz eta Australian bizi izan, beraiek bertakoa dira. Osea, zun jaio alzara Australian edo Inglaterran edo Estatu Batuetan, baina judutarra izan da, zu Israelekoa zara, izatez. Claro, eta horrek egiten duena da, judutar guzti hauek Israelera etortzen direla, azkenean Israeleko gobernuak ematen die, errestasun pila bat, etxeak eta bertara juteko okupatzeko, eta azkenean, Cisjordania zena, hasi da okupatzen, eta gero eta territorio gehiago jaten hasi dira, eta, naiz eta, gero beste gauza bada, Cisjordania, Israel, Cisjordaniako bideak edo errepideak dira modu batekoak, Israelekoa beste modu batekoak, eta Israeleko kotxeak ezin dira sartu Cisjordaniako errepide hauetan, eta alrebez. Osea, gauza pila bat, bertara heldu arte ezin dozula imaginatu, ez? Baina, ala eta guztiz be, Cisjordaniako gero eta territorio gehiago okupatuta daudela. Beraien zat, leku sakratua denez, azkenean bukatu duko dutelako dena okupatzen. Eta honekin bat, gero daude kristauak. Eta kristauak bai guretako direnak, ez guk imaginatzen duguna Eliza edo kristau moduan, claro, bertan da ona da, beste gauza bat askoz bai, fuerteagoa, impactanteagoa, ortodoxo pila bat, gehien bat kristau ortodoxoak bizi dira bertan, baina bebai badaude arabiar kristauak. Claro, guk ez dugunak imaginatzen gure buruan, ez? Azkenean gudakagu gure apaizen edo figurak, baina, claro, guztiz desberdinak. Orduan bebai, Elizak desberdina dira, Elizetako elementuak eta ornamentak eta guzti horiek guztiz, adornuak edo guztiz desberdina dira, eta janskerak bebai, apaizen janskerak oso desberdina dira. Hori bai, gero bertan dakasuz pixkat, danetik franziskanuak, ortodoxuak, gero bertan dauz komunitate kristau desberdinak elkarrekin bizitzen. Eta beraie dira nik uste dut, adibidez Jerusalenen lasaien bizi direnak. Pixkat gatazkatik. Gatazkatik pixkat oasi baten bizi direnak. Jeninetik Jerusalenera bueltatu ginen, Jerusalenen egon gara egun guztiak, gero Jerusalenetik mugitzen ginen toki guztietara. Eta, Jerusalen da hiri sakratua, munduko hiririk sakratuena. Bertan da Hilobi santua, dago Negarren Horma, judutarrentzat toki sakratuena. Orain ikusten ari gara, plaza eta Negarren Horma, horre... Negarren Horma, eta Negarren Hormaren gainean dago mezkiten zabaldegia, bale? Toki hau dela, pixkat musulmanetzat hirugarren lekurik sakratuena. Eta konfliktuaren pixkat puntu oso... Erdigunea edo ez? Erdigunea, bai, esaten dute judutarrek bertan kristaurretik egon zela
templu bat David erregearena, judutarrena, eta berreskuratu nahi dutela hori. Orduan, bertan daude mezkitak, bota nahi dituztela, bertan beraien templu berria sortzeko. Eraikitzeko. Ze, hori, judutarrek esaten dute, toki sakratua Jerusalen beraiena dela. Gero beste atorri dena, azkenean gerokoa dela, baina enzi lehendik beraiena zela. Idatzietan horrela esaten zuelako. Hori da, idatzietan horrela esaten duelako. Eta gainera, mezkiten zabaldegia beraientzat da, beste izan badaka el monte de los templos, temploen mendia, ez daka zer ikusirik. Eta horma hura, da temploen horma. Orduan, konpartitzen dute horma eta temploen tokia, bai judutarrak eta bai musulmanak. Eta azkenengo aste hauetan, egon dira kriston gatazkak, ez dakit ikusi dezuten. Ikusi dugu bai, zoritxarrez. Zoritxarrez, eta, azkenean zirikatzen hasten dira batzuk. Zuk mezkiten zabaldegira pasatzeko, bi checkpoint edo bi kontrol pasabia dituzu, eta judutarrak ez dakate aukera edo baimena bertan sartzeko, baina beraientzat, bebai, ez da, zelan esplikau, beraiek judutar ortodoxoek bertan sartzea da sakrilegio bat moduan, como zerbait txarra. Ala eta guztiz be, ongo asteetan sartu dira pixkat zirikatzera judutar guztiak, eta zirikamen hortan sortu dira gatazkak. Justo gueltatu eta izan dira gatazkak azkenengo aste hontan. Al-Aqsa mezkitan sartu dira armadako militarrak, eta, egunero dauz bertan gatazka edo borroka desberdinak. Eta, niretako, ez dakit zelan esplikau, baina egia da, zuk aurre ikusi aldozula pasaubia dana, ze ontsen hasi nahi, nau friki moduan, eta nau jarraitzen ja Instagrameko kontu pila bat Palestinako gertaera kontatzen dituztenak. Ze azkenean, bertako komunikabideek ez digute kontatzen guztiz benetako egia. Azkenean, boterea oso boterotxua dira israeletarrak, eta, nik uste dut oso zaila dela egiborobil bat irakurtzia, ez? Baina, nik ontsen hasi nahiela friki moduan jarraitzen pixkat hauek, ikusten dozu ez, zelan ja aurretikan gertatuko den movida hau. Eta, hori, pixkapena dela, ez? Gertatzen diren gauza hauek. Eta, gero bebai da, hilo bizantua, bertara joten direla krista guztiak, ze bertan izan zen, kristoren azkenengo, kalbarioa, kalbarioaren azkenengo puntuak, eta ja, hilketa. Eta bertan dagola enterratuta, beran gorputza suposatzen da. Eta, bertara joatea, pena merezi du, azkenean nik uste dela kontrol gutxien dagoen, sartzeko kontrol gutxien dagoen tokia, eta exigentzia gutxien, exigentzia gutxien daukan tokia. Eta oso ederra egia zan, naiz eta, kontu erligioso ontaz aparte, mezkitak oso ederra egia da, Al-Aqsa eta Arrokako mezkita, kupula, dore aurrezko kupula. Horiek ikusten ari gara, une honetan? Dauka mezkita oso ederra da, eta baita hilo bizantua oso, dakaten ornamentak eta oso ederra dira. Holan, inspirazio moduan niretako, iruditzen zait, zerbait politxa dalo. Argazkiak ikusten pentsatzen duzu ez? Zenbat kalte egiten dion erlijioak munduari gaur egun eta zenbat on egin dion arkitekturari? Hori bai. Neri adibidez, ni askotan juten nahiela elizetara ikusteko bakarrik estetikoki, ez gauza interesgarriak edo artistikoki, peskat pena da, ez? Toki horiek bakarrik erlijiosoak izatea, eta ez, beste erabateko tokiak. Baina, egia da, gu Ramadan baten, Ramadanan egon ginela afaltzen, eta bertako familiak gonbidatu zigutela mezkitara jotea beraiekin, errezoa egitera, eta, bizitzera pixkat esperientzia hori, azkenean ez ginen jun, baina, esperientzia bat izan aldala bai, ez? Nik adibidez, Elisa baten, esperientzia bizidot, komunizu bat adan hain dut, por inertzia, gehienak moduan, baina mezkita baten nahi egon inoiz, eta, pixka, ez dakit, espiritualki bai, igual berezia izan aldala esperientzia hori. Baina,
hain estremora eramatia pena da. Eta gero kristauen beste toki oso sakratu badena, da Beleneko natibidadea, ez? Jesusen jaiotza. Kuriosoa da, kristaua joten dira horra, Bibliako toki guztiak bizitatzen. Bueno, bai bizitatu ditu. Bueno, Inglaterrara Harry Potterreko lekuak bisitatzea gote izan bezala xe, ez? Total, guztiz. Osea, azkenean guztiz, porque guk irakurtzen duguna Biblian, egia da, Biblian ipintzen du lako. Imagino imea dugu, ez? Eta, eta orduan, ara heldu ginen Belenera, Belenera juteko bai, azkenean, Belen territorio musulmana da, eta, eltzen zara horra, natibidad erasoiaz, egia da, Elisa ortodoxoa dela, eta berezia dela, han justo mesa ematen zeuden, orduan guztiz desberdina da, hemen daukagun mesak ikusteko, ikuspuntua eta jaskerak eta hori dana, guztiz desberdina, eta Elisaren ornamentazioa bai guztiz desberdina, mosaikotik hasita, dauden figurazioak eta margoak eta guztiz desberdina direla, hemen aurkitzen ditugunekin konparatuta. Eta, bertan bizitatzen duzu, non jaio zen Jesus. Eta hor dago, harria, eta esaten esplikatzen dute nun ipini duten errego magoek beraien opariak, eta dena, hori, Harry Potterren antzera, imaginatu behar dizula, ez? Baina, polita eta, bizitatzeko nik uste dut interesgarria bai. Eta, Belenen dauden kontrasteak, ez? Pasatzen zera natibidadetik, eta derrepente topatzen zera hormarekin. Eta Belen dago banatuta hiri guztia horma batekin, ez? Horma edo horma handi bat, muro bat, ez? Eta, honek egiten duena da, bertako hiriko jendea, aldi batez, islatu batak besteetaz, eta beste aldi berean, kontrolatu. Azkenean, denbora zuan, checkpoint batetik pasatu behar dira, alde batetik bestera juteko. Lanera juteko edo etxera juteko adibidez. Eta, azkenean, horrek egiten duela da, denbora zuan bertako hiritar guztiak kontrolatu dagotea 24 orduak. Bai, esplikazia, bertan egotea, dala, denbora zuan juntatzea armadako edo ejertzitoko jendearekin. Osea, eskina guztitan, hirietan, daude, Jerusalenen batez ere aldezarrean, daude ejertzitoa, beraien metraietekin, tranquil jendea vigilatzen. Eta... tranquil jendea vigilatzen, baina metraiet hartu eta tiro egiteako ere... Bai, tranquilia norbait mugitu arte edo zerbait arraroa egin arte. Bai. Baina, eske da pasada bat, 10 metrora dago talde bat, eta... ez dakit, gero ja normalizatu moduan egiten dozu, baina iruditzen zait pasada bat. Osea, zeran bizi alzaren denbora zuan kontrol horrekin, gogorra izan behar dela. Turista moduan badakizu, egongo zarela denbora bat eta gero juningo zarela, ez? Baina, bertan bizidan jendia, Eta hori, eta Belenen dago horma, ez? Eta horma hau, famatua inda, artista ezberdin askok, bertan margotu dituztelako palestinaleko pintadak. Horietako bat, izan da Banksy. Zergatik gure hautan Banksy sartu zen hain beste? Sartu zen eta... Ez que danok esaten genuen Banksy, eta hori alrebes esatia rarraro itzen jata bat. Bai, baino sartu zitzaigun barruraino, ez urretaraino Banksy? Eta Banksy, baina, da Banksy. Banksy. Banksy, beran egunean, egin zuen pintada bat, horman, dala, la Paloma de la Paz, txaleko antibalas batekin, eta, oso famatu egin zen, aurrekoan kontau genuen moduan, artista hau oso involukratua egonda Palestinan kausan gaitik, eta baita beste gerrate eta konfliktu desberdinen gatik, eta, oso involukratua egon denez, azkenean sortu zeban hotel bat, museoa den aldi barean eta galeria den aldi barean. Eta ditzen da The Wall of Hotel. Eta dago justo hormaren parean. Eta anuntziatzen da bista txarrenak dituen hotela moduan. Azkenean ikusten dozuna, lehiora ateratzen baldin bazara da horma.
Eta, bueno, interesgarria museo moduan, baina, bueno, hotel moduan, baina bai museo moduan. Azkenean, berak, sartzen zera eta daka 3 parte moduan. Lehengoa, bueno, da hall bat, kafetegi batekin eta hotelakin. Bertan daude, Banksyren lan desberdinak, arte lan desberdinak, kolgauta, Palestinar konfliktuari buruz hitz egiten dutenak. Eta, bueno, dira hotelaren parte. Eta hortikan pasatzen zara museora. Eta museoak, hitz egiten digu konfliktu palestinarrari buruz. Ez dago Banksyren lana, baizik eta zelan kontatzen digu pixkat historioa zelakoa izan den okupazioaren historioa hasi zenetik gaur egunera arte, ez? Eta, bueno, oso ondo dago, azkenean hori topa ezina da inun, pixka klandestinoa da. Esatea nahi nean. Hau, ez baldin badakizu hor da hola, ez da enteratzen. Ez dago publizitatuta inun. Eta kontatzen digu, zelan izan da, dokumental bat agertzen da, pixkat, kontatzen du konfliktua, eta parte diren, enpresa, politikari, eta abar. Eta, bueno, ulertzeko eta konfliktua pixkat gerturatzeko oso interesgarria da, hau berak hau egitea, ez? Eta gero, daka beste parte bat dela galeria. Eta bertan, galeria hortan, berak aukeratzen ditu bertako artista lokalak, palestinarrak, eta beraien lanak erakusten ditu bertan. Eta, azkenean da eskaparate bat bertako artisten lana ezagutzarazteko, azkenean beraientzat oso zaila da beraien lana erakustea. Esan dezuen moduan, azkenean da territorio bat oso mugatua eta oso reprimitua, ez? Eta, nik uste, oso interesgarria dela, eta hori, norbait palestinara bali madoa, Belenera junbia da, hau ikustera. Ze hori, merezi du, pena merezi du. Eta, de hecho, bueltan, guk hotelian, txek auta egiten, galetu zeguten, Belenen egon zarete? Eta guk esan zigun, bai. Ez jozu esan, bueltan kontrola egiten dituzten gizonei. Belenera jutea ez da ideia ona beraiei buruz. Behientzat. Beraiek, bertako judutarrak egitu dutena da, itxan detzute, guk ingen fritur bat, baina itxan detzute, buelta bat, beste aldea ez ikustarazteko, ez dakizelan esplikau. Erakustea baino eskutatzen nahiago dutela, ez? Como si no existiese. Menzionau bez. Palestina izan, hitza menzionatu bez. Da pasada bat. Eta orduan gero, ezin duzu kakotxartean, ezin duzu esan han egon zarela. Ezin duzu. Guri ziguten galdetu, azkenean, baina nik postalak erosin dituen museoan, Banksyren museoan, eta izkutatuta, gero? Izkutatzen, dana, en plan, mobileko argazkiak okultatzen, en plan, a ber, eskatzen dezten, porque esnekin norarte izango zan kontrola. Jatzen bateraineko. Ja negoan asustauta, gero ziguten ez debez. Maria estraperloan postalekin. Bai, postal batzuk, esaten eban, bertako artisten postal batzuk, baina, pena bat. Baina, bai, benetan merezi duela Belenera jutea. Eta pixkat, ikustea bai, bertako artistak egiten dituzten lanak. Eta bertan ezagutu neban Malak Matar artistaren lana, bera da Gazako artista bat, dakizuten moduan, Gaza da, Palestina, zatitu zuten bitan, Israel eta Cisjordania eta Gaza. Eta Cisjordania gero eta territorio gutxio daka, eta, baina egoera nik uste dut pixkatu hobea daukala, baina Gaza dago isla bat moduan, beran muga guztiak itxita, eta itxasoa baita itxita. De hecho, hor daude, eta oingo azkenengo egunetan bai bombardeoak egon dira. Bertan. Eta, artista hau Gazakoa da, eta berak egiten dituen lanak egia da, berak eta bertako artisten lanen tematika gehiena dela konfliktua, eta bai garrantzitsua ikustea, artista hauen tematikaren barruan emakumearen figura bebai
beti agertzen dela. Ez dakit, nik uste dut bai, bueno, dokumentalean esplikatzen zuten ez, zelan etxea palestinarrentzat hain garrantzitsua da, bai gizonezkoentzat, porque azkenean da beraien bizitza, beraiek sortzen dituzte etxeak, ladrilloak eta dana, osea, beraiek, ez da erostia moduan, beraiek sortzen dute beraien etxean normalean, ez? Eta beraientzat da beraien mundua, eta emakumeentzat han bizirela, eta ez dutela lanik egiten, beraien etxea dala, beran lantokia, umen jaiotzeko tokia, jateko tokia, botatzea ez, zein gogorra den, bueno, okupazioaren papela emakumeentzat. Eta ikusi alda artisten lanetan bai, emakumearen figura horra gertzen dela konfliktuaren aurpegi moduan, pixkat, ez? Eta pixkat hori ez dakit galeraren bat. Nik uste dut, informazioa asko. Bigarren buelta oso bat eman dizaiok egula honi. Ikuspegi estetikoetan ere murgildu, arkitekturaren esparruetan. Aipatu duzu mapa eta hemen topatu dut, 56aren aurretik Palestinako lurrak nolakoak ziren, eta Israelen okupazioa nola joan den zabaltzen eta irudia zarxamarra zen, ze 2020erako aurrikusten zuen Ramala eta Jerusalen eta hortxe beste eremurik etzela geratzen. Pixka gehiago geratzen zaio, Zizkordaniako espazio horri, baina ez gehiagi. Ontsen geratzen dira puntituak modu. Puntituak, eta pixka de lunares, mapa de lunares, pasada da. Baina, bueno, aberze gertatzen da, egia da, judutarren ideia dela, Al-Aqsa eta mezkita hauek bertan behera botatzea, eta beraiek okupazia. Así que espero dut, ez gertatzea hau. Nik uste dut azken hilabete hauetan futbol ligak jarri duen noala invasion mezu horrekin Ukrainari buruzari dira, baina lortuko dute. Oso kezkaduta daude Israel eta Palestinaren inguruko okupazioekin eta lortuko dute hau gelditzea. Eta estatu buruak eta pasada bat, zelan Ukrainiako ikurriña, toki guztietatik Israelen. Lotxagabe behar dute, metan ari zea. Neban ulertu, baina zelan bakaso hainbeste aurpegi. Aurpegia behar du. Aurpegia izan behar duzu. Eski beraientzako, ez da okupazio bat, beraientzako da, beraien lurraldera bueltatzea. Baina horretarako bestia botatzea, klaro, oza. Eta ez botatzea, botatzea eta euren arrasto kulturala sontxitzea. Hemen, Juan Ignacio Artxuaga balego esango luke horrek indo-europearren logikei erantzuten diela, akaso zarrago izango da. Beste egun batean heldu barko dio, uste dute... Nik uste dut honek jarraipen nago. Bai gatazka politiko, historiko horri eta baita estetikoki eta artistikoki daukan ikusteko eta aztertzeko guzti horri. Beraz, Maria Romero Laspiur laizter izango dugu berriro gurean. Zer arriskutsua jabetzaren kontzeptua, Eta erlijio eta... Jabetza kulturala, eta apropiazio kultural erlijiosoa, eta... Maria Romero Laspior, plazer bat, eta jarraituko dugu Palestinaren giroan zurekin, urrengo batean, ez dakite, bi aste barru izango dugu itzordua. Izan ondo. Agur. Minutu terdi besterik ez arratsaleko 5:00 eta gu aurrera goaz, oraindik gonbidatu mordoa eta gauza pila kontatzeko bigarren kafean hemen Naiz Irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Bai, uste zenuten gaur ezkenuela gure postal lehiaketaren berririk emango, baina noski eman behar dugula. Postal lehiaketa jarri dugun martxan, eta postal lehiaketa horren irabazleak hili kafe makina eskura dezake, kafe produktuak eta guzti. Nik ere kafe bat behar dut, laugarrena edo. Hortarako bidali behar dituzue zuen postalak, izan atzerritik, zuen bizitokitik, izan erositakoak, zuek egindakoak, marraztutakoak, aurreko edizioan, denetarik izan genuen, eta orain ere horixe espero dugu. Goiuri, garbi dauzkazu gure superirizpideak? Originaltasuna. Bai. Mezua bera. Bai. Estetika, orokorrean, ez? Irudiaren estetika. Bai. Sondo, bat falta zaizu. Dirua.
Ez, atzoko gure gonbidatu galiziarra, Abran Kupeiro bazen nahiko... Poetikoa. Ba, poetika ere baloratuko dugu, eta poetika oso kontzeptu abstraktua da. Egon daiteke poetika irudian, estetikoki ikaragarri izan gabere, egon daiteke poetika diskursoan, zigilloaren jatorrian, remitean, bueno, postalak remitea, ez dakite gutzen, no? Nik ez dut inoiz jartzen. Ui, ba eduki dezake, noski? Ja, nik ez dut inoiz jarri remiterik. Normalean ez du dara, espero, kanpoan nabilela, kanpoan nabilela, kanpinean, postal hori bueltan etortzea. Bueno, baina agian entzuleren batek nahi du guk postal horri erantzutea. Ados, ba... Aukera bat da. Zuek bidali eta ikusiko dugu. Remiteak ere badu, bai, vale. Ondo bere xarma eta bere poetika. Nora bidali bar duzuen postalare jakin barko zenukete dagoeneko. Bigarren kafea Tolosan, Gipuzkoan, Euskal Herrian, Rondilla kalea 15, eta postakodea 20.000, eta lareon. Eta bestela probatu jarri bigarren kafe Euskal Herria, eta haberze pasatzen du. Esan bezala, lehiaketa da, eta gehien gustatzen zaiguna aukeratuko dugu. Horretarako, bakoitzak, aipatu ditugun irizpide horiei, zenbaki bat jarriko diez, nota bat jarriko die. Eta ez dugu jakingo, ondokoak, zer erabaki duen. Hau da, nik ez dakit Inigok postal honi 8 bat, edo 3 bat, edo 10 emango dion. Gero, taulatxoa beteko dugu, eta zuek ikusi izango duzu taulatxo hori bestela tongo esaten duzu, eta... Bai, arkakusiok bereziki, arkakusiok tongorik ez hemen dena moral osoz, pikek eta beste horrek bezala. Jatorrazean arkakusio. Ba, horixe bidali zuen postalak, baina guk orain lan egin behar dugu. Bueno, tira, segituan izango gara hementxe, Caroline Phillips eta Michelle Ducorekin dagoenek duen hortzaroko banda sonora ere izan ziren. Baina bitartean, bigarren kafean, Sunny Afternoon, bai, gaur ez da oso guzkitzu arratsa, ez da gitarratxalde guzkitzu asko ikusikote ditugun aurrerantzean, Euskal Herrian orokorrean, gaur esaterako goiz partean badakit Zarrakastelu inguru horretan eta Naparroa hegoaldean herribere inguruko zonaldetxo batean eguzki ikusi dutela. Biharko badakit Bidasoa inguruan, muga inguruan, hortxe alde batetik Irun inguruan eta bestaldean Hendaia, Urruña eta hortxe gehiegi luzatu gabe, baina ia Baionaraino, zain beste, eguzkia horrik ikusten dutela. Ez da, hau gure entzule batek esan zizun aplikazioaren bidez eskorritu duzu? Bai, eta gargoizean konfundituta pentsatzen Urruñan eguzkia zegoela, eta lankide larraitze otazo lankidari datzi, eta izu larra eguzkia alde zuean Urruñan, eta ez zeuria, eta baina hori bialde dazon pantaia zori ostiralekoa da. Akaso bihar orduan eguzki izango dute bertan? Zorionekoak zuek? Urruña darrak eta bestelakoak. Eta zorionekoa zu, esnatu zarela ostirala zela pentsatuz? Hori ez da oso zorioneko izatea dan. Baikor xamarra izatea bintzat. Tira, Sunny Afternoon hau The Kings taldearen da, esan guztu zeatik The Kings gaur. Bueno, honetan jarra itekelako. Baina Ray Davis, Kings talde izan dakoko liderrak, bere lehenengo diskoak kaleratu zuen 10 urteko isilaldiaren ostean 2017an, gaurko egunez, baina Amerikana diskoa hainbestetzeko gustatzen eta guk iraganera The Kingsen kantu ederrontara jotzea erabaki dugu. Help me sail away. Well, give me 2 good reasons why I ought to stay. 'Cause I love to live so pleasantly. Live this life of luxury, blazing on a sunny afternoon in the summertime, in the summertime, in the summertime. Oh, save me, save me, save me from this squeeze. I got
live so pleasantly. Live this life of luxury, blazing on a sunny afternoon. In the summertime, in the summertime, in the summertime, in the summertime, in the summertime. Gelditu makinak. Baimenduko didazue spoiler txiki bat egitea. Gaur gelditu makinak saioan gauden lekuan gaudela eta zaudeten lekuan zaudetela, adi, mapa kognitibo bat egingo dugu. Izan ere, ze harreman dugu ingurunearekin? Nola irudikatzen dugu? Zer eragin ditu gugan eta gure identitatean? Psikologia arlotik ikertutako kontua da, eta gaia aztertzera dator Olaia Larruskain ingurure, psikologiako irakaslea. Mapa kognitibo horretan kostaldea agertzen alda? Hemendik 5, 10, 20 edo 50 urtera berdin marraztuko altzen nukete? Ez diogu eukalipto landakitagat kopuruagatik, itsas mailagatik baizik. Fermin Alvarez geologoak itsas mailaren bilakaera du ikergai eta oinak bustitzan gonbidatu dugu. Gelditu makinak saioaren atlas kognitiboa osatzeko, hauxe 26. ekinaldia. Asteragoaz. Jada entzungo dituzue Gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Aba, talde suediarra ze izan zen hau, eta zer den gaur egun oraindik ere, 20. mendeko mundu mailako talde garrantzitsuenetako bat zalantzarik gabe. Mamma Mia, Waterloo, Chiquitita, edota Thank You for the Music bezalako kantuekin mundua konkistatuzun laukoteak eta gaur gramofonora ekarri nahi izan ditugu, justuki 1977ko apirilaren 9 aditzen ari garen Dancing Queen abesti ezaguna Estatu Batuetako lehen postura ailetu zelako. Arrival izeneko abaren 2. albumeko 2. singela izan zen Fernandoren ondotik eta ordutik taldearen kanturik ezagunenetako. Keep Calm and Bigarren Kafea. Bigarren kafearen entzuleok, arratsaldeko 5 eta 8 minutu ditugu, naiz irratian zarete, Bigarren kafean, zuzenean, eta gure laborategian plazara ondizitugu Caroline Phillips eta Michel Duko, bikote, nahi duzuenean.
goaz aurrera, gure lurra hiltzera, biziaren sorrera, ez igorri lurpera, ez ehortzi gure lurra, gu bai gara lurra bera, oker goaz aurrera, gure lurra hiltzera, tribuak zenbat tribu, balek zenbat bale, zenbat zur zenbat hoian, zenbat hil behar dira, munduak uler dezan, ezin duela izan. Ala zaitezte denak, sentimen eta buru, adimen eta inguru, aldazazue denak, ez ehortzi gure lurra, gu bai gara lurra bera, adimen eta inguru, aldazazue denak. This earth is ours to discover, ours to defend or kill. These trees who once were our playmates, we sent to the lumber mill. The skies are bleeding from wars, and jungles are dying by scores. Our source of life is in danger. Don't turn your back and ignore. Ederra kantua, ederra bizi duguna, eta laiztra segundu batutan gurekin izango ditugu Caroline eta Michelle, noski, elkarrizketa gunera hurbilduta. Keep calm and bigarren kafea. Bostak eta laurden zenba gauza gertatzen ari diren gaur, bigarren kafean eta gertatuko direnak oraindik, musikaren giroan urrengo minutuetan. Adio ez patakak gure eskutua, orain pesan bakar daukagu hitza, baina ez moldatu zametxe eskutuak, bigarra luzatu bainan alperri gabiltza.
Saioa bizirik izatea gustatzen zaigu, uste dut gure urrengo gonbidatuei ere saioak bizirik izatea gustatzen zaiela eta horrexegatik ez genuen oso garbi, iritsi, hitz egin eta kantuan entzun, edo kantuan entzungo genituen lehenago eta ondoren hizketan izango genituen, baina guk sarrerare pres bagenuen edota halako hausnarketatxo bat, ze 80ko hamarkadan jaio ginen ontzat ere, bada norbait Michelduko bizirik nahiko ezin ezagutu genituen hainbat proiektu, errobi edo eta zaldibobo bezalako lan horietan gerora sakondu genuen. Izan zitekeen gurasoek gustoko zituztelako edo eta musika irakasle batek esan da, entzun hau merezidik eta guk kasu egin. Baina atzera eginiko entzunaldi haietan, topatu genituen noski, Caroline Phillipsekin batera, 1985ean kaleratutako disko hartan entzundakoak lasai goiuri. Zu artean oinez ere etzinen ibiliko, baina guk ikastolako korridoreetan, etxean eta hainbat lekutan entzuten genituen gaurko gure bi gonbidatuek oraintxe kantatu duten Lurra esaterako. Aitarik ez dut edo Lurra bera bihurtu ziren, gure hortzarotik edo nerabearo hartan soinu banda ere, baina urteak igaro dira eta Duko eta Phillipsek bidaia luzea osatu dute. Beste tekstura, instrumentu, garai eta kaso latitudetara begira. Agian horrexek ere hurbildu ditu, atzo gurean izan genituen Tolo Folk nazioarteko folk jaialdiaren arduradunen gana. Eta hartu eman hortatik, gaur bertan, hemendik oso metro gutxitara Tolosako Berdura plazan izango dira kontzertu askea, librea, eta inork zehazten jakingo ez lukena eskaintzeko. Eurek argituko digute, zarrabetea, alboka, flauta, gitarrak eta bestelakoekin batera, aipatu ditugun kantu iraganeko haiek ere entzuteko aukera izango dugun, baina dagoeneko entzunda, pentsa dezakegu baietz. Plazerra da gaur bigarren kafean eurak izatea, arratsaldeon eta ongitorri Michel Duko eta Caroline Phillips. Esker. Arratsaldeon. Aizue, guk hemen zalantzak bagenituen, gitarra hartuta etorri zarete gure laborategira, baina hemendik metro gutxitara aipatu dudan Berdura plaza horretan instrumentu gehiago ere ekarri dituzuela badakigu. Zein girotan gaurko kontzertua, zein girotan gaur egun Michel Duko eta Caroline Phillips ikusi zaituztegu beste musikariekin bidaiak horretan, bikoan, pandemia garaian akaso galduago izan dugu hartu emana, eta berriz ere bazarete errepidean eta upoza. Nondik norako izango da gaurkoa, Michel? Izango da pixkateran ezagun gure hasieran bezala, bigote gisa, banan gure urteekin, esperientziakin, eta gian gitarra baino beste tresene batzuk ekarri dut, albokote, alboka eta flautaino bat, eta karabina bere zarrabetea, eta gure abotsa, eta gure gaurko errepertorio izan azken 20 urtekoa, erran dizagun, zaharrak eta berriak nahasturik. Atzera egingo duzu beraz, gaur egungo girora ere bai, baina bada ez, Michel eta Caroline zuen musikan, ez dakit, ikaspenetik eta desikaspenetik aurrera eta atzera Michelek egin zuen erroetara, folkera, zuk pianotik arituta ere gerora zarrabetera eta beste giro batzuetara, aurrera eta atzerako bidean izan zaretela esan daiteke zuen musikak baduela hortik egindakoa, desegindakoa, gaur atzo? Agia, baina gure gustua da ere, gure gustua da, kompozizioa egiten nituenean, ordainagailua erabiltzen nuen, eta orain, gero zarrebetearekin nahi nuen analogoa izatea, eta sustraia ez dakit senditzeko eta besti zerbait nahi nuen eman gure musikarat, eta agia gure musikan baduzu gauza modernoak eta gauza baitere folka, eta azken finean gure gustua da. Erabakia, autua, beharra, Michel, ze denetarik dago? Ez gustua, egia, gure nortasunak, normala da, ni daramat urte asko musikarekin, zazpi urtekin hasi nintzen, Baianako konservatorioan, beraz, imaginatu. Beraz, denetarik jo izan dut,
aukera izan dut musika oso ezberdinak jotzeko, eta denak dira nire baitan, eta kantu batari ginerarik ateratzen dira gauzatxo batzuk. No? Eta behar entzuten da hori, nahasketa hori, Karoinak errandu bezala, modernoa, klasikoa, folki edo rock pixkat edo jazz zergatik ez. Eta oso atsegina da agian. Da hizkuntza bezala, hizkuntza aberasten da beste hizkuntzekin, beste euskalkiekin eta edo espezie sukaldaritza egiteko momentuan gehitu beste herritik espezie batzuk ongi da ere. Beraz, horrela senditzen gara bai. Beste herritako espezie batzuk, esaterako. Esaterako. Aipatu duzu, 7 urterekin konservatorioa, nik badute azken egunetan Tolo Folk jaialdia zela eta badatoz, Caroline eta Michel, eta baita, Michel ohikoa da ikustea, beste hainbat musika proiektuetan jotzen, eta zalantza bat izaten da, Michel zer da, lehenengo saxofoi jole edo gitar jole, nik esango nuke konservatoriora saxoa jotzera iritsi zinela, bertan formakuntza egin, eta gero gitarra iritsi zela ondoren, ez da? Arrazoi zara, horrela izan da, 10 urte, behatzi terdi edo 10 urtekin hasi nintzen saxofoia. Nire amaren ametsa zen klarinete jotzea, baina zoritxarrez klasea betea zen, eta ondoko klasea zen saxofoia, eta imaginatu, eskatu dit, zer nahi duzu saxofoia, ni 10 urtekin, saxo, berdin zait, ni musika egin nahi dut, eta asko gustatu zait segidan saxoa, jotzen, lantzen, baina, erran behar da, noski gero adolescentzia hasi zen, eta pixkat aspergarria zen konservatorioa gara jontan, beti harriketak, eta eskalagora eta eskalagora. Hori, baina ikasi dut, teknikoki, baina gero kolegioan edibidez, banituen lagun batzu gitarrarekin, Beatlesak hasten ziren jotzen, edo what I say, oso atxiginago, oso erringarria. Beraz, 13 edo, 14 urtekin, hasi nintzen gitarra jotzen, eta neskak etortaraztea, ere. Hori. Bai. Eta eta dena, saxo utzi nuen, kasik 10 urte. Eta berriz, errobi gargaian, ametsaren bide diskoa pentsatu, ni jotzen nuen saxoa zergatik, eta berriz erosi nuen, saxo soprano bat, eta berriz landu, eta geroztik, beti paraleloki, bi tresna horiek jotzen dut. Esan daiteke Michel saxoak eman zizula oinarri bat, ondoren gitarrak eman zizula bide bat, ate bat, musika estilosko jorratzeko, zuk aipatu dituzu, popa, rocka, bluesa, jazza, ia aurretik jartziteken edo zer gauza. Horrek hori izan zen, Paris, etxera buelta, eta batean, beste esparru batzuetara jotzeko, ez dakite, beharra edo bidaitxo hori, ez, erroetara, itzulera. Beharran, erraten alda beharra, gara jontan, eta errobi ondotik, ez dakit, ilusio edo, ilusio bat nuen, ez dakit, Parisen zerbait egitea profesionalki estudio munduan, baina gaizki pasatu dut, azken, asko ikasi dut. Gaizki ezagutu ginen, Parisen. Egon. Gauza ona bakarra, eta hori, Karoina ezagutzean. Baina musikalki ez gaizki. Eta kasualitatez ezagutu nuen Joseba Tapia. Egun batean, horitzen naiz, Donostian, eta hortikan hasi nintzen ere buruan, egin nahi dut zerbait erroekin, eta asmatu nuen Zaldi Bobo konzeptua egan dezagun, eta hasi nintzen idazten gauzak, maketak egiten, eta gero itzulitakoan unat, eskolegirat, segidan
entsaioak egin ditut Josebarekin, eta oso pozik nintzen horako musikak egitea hemengo musikariekin. Beraz, Parisek izan zuen onetik eta txarretik, ze Caroline ona ere egon zen bertan. Eta bidaia izenarekin aritu zarete azken urteetan proiektu bezala, baina zuri Parisek proposatu zituen beste bidei bat, Euskal Herrirako bidaia, musikaren gana, ez dakit, zenbaterainoko gogoz ari zinen, baina erabat musika barruraino sartu behar izan zenuen, euskera ere dena gertatu zen bidaia horietan. Bai, baina txikien nintzenean piano jole egiten nuen, eta gero 14 urtekin beraz kantua. Eta gero Parisen nintzenean, ari nintzen piano bar eginez, eta nire kantuak beraz idazten, baina pixkat pop, wannabe Prince, baina ez. Eta ezagutu ginenean, genuen musika kultura komuna. Komuna? No, ez. Bai, eman komuna. Karbanatzen zenuten. Funk, eta naiz Oaklandakoa, eta funk han beraz jaio zen, eta elgarrekin zerbait, ez dakit, adibidez, normalki gure ahotsak ez dira, baina bat ere elgarrekin ongi. Baina zerbait gertatzen den, elgarrekin kantatzen dugu hainbeste urteak, eta moldatzen dugu, bakoitzak moldatzen du bere ahotsa eta saltsa bat egiten du. Hori samarra izun, ez dakit, ondo moldatzen diren, baina gu ohitu ginen eurak elkarrekin entzuten, eta orain ederrasko entzuten ditugu elkarrekin, eta gaur ere ederrasko entzuten dituzte gure entzulek. Michelek musikari tinko heldu zion, Caroline, zuk bestelako ogibideak ere badituzu, eta musika ere hor dago. Esango zenuke desberdin bizi duzuela, edo badirela gauzak berdin bizi dituzuenak musikarekin, eta beste batzuk akaso ezberdin bizi direnek? Bai, hori batzutan zaila izan da niretzako, eta gia duela 3 urte, utzi dut, nahi baduzu nintzen pixkat mundu politikoan iparraldean, eta utzi dut, eta gia orain hobe da. Eta badut denbora musika egiteko, eta gero badut enpresa bat agentzi digitala 15 langilerekin. Iparraldean, beraz lana da, baina beti elgarrikin gara. Bada tokitxo bat musikarako. Musika eginez, eta biziki polita da elgarrikin ezatea musika egitea elgarrikin. Hori xigaletu behar nizun, ze Carolinek beste lan batzuk baditu, karren proiektu ontatik garatago, zuk ere badituzu, askotan ikusten zaitugu beste musikari proiektuekin, instrumentista modura, konposatzaile, badakit konponketak egiten eta bestelare bazabiltzala lan asko dituzula hor pilatuta, baina topatzen duzue tartetxo hori, gaur Tolosan Tolofolk barruan ikusiko dugun biko formatu hortan, edo beste kasu batzutan Matiurekin eta aritu izan zarete, laukotean, baina zuen proiektu horri elikatzeko eta hori ere bada garrantzitsu, ez? Erroetarako bidaia egin eta gero, norbere proiektuari zaintza eskaintzea, ez? Bai, dudarik gabe, eta guretzako da lotura handi bat, zemento handi bat, eta placer handi bat, sinpleki, elgarrekin kantatzea, eta egin kantu batzuk, elgarrekin moldatu, eta nahiz eta gatazka bat ditugu, edo zoin pareja bezala. Bai, eta erresa da, barekizu, italiara joan gara joan den urtean, txakurrekin, eta gitarra zarrabetia, eta kontzertua egitea, eta... Oporrak ziren bitartean. Bai. Aporra ederrak dira horiek ere? Bai. Eolikotan, errotek laugura izen, gure bakiz eta zukutzez, nekatutako haizen. Lehen aipatu dudan, 85an argitaratu zenuten diskoark, harrapatu gintun batzuk, 10 urteen bueltan, beste batzuk, Tolofolkeko antolatzaile gatzo kontatzen zen, guk gehiago bagin dituen, baina harrapatu gintun bertan, gaur hor atzera begira, baten bat azuko dutak aso, baina han baziren perkusio baterian Luis Camino eta Michel Longaron, esango nuke Josean Goikoetxe akordiarekin ari zela, Gonzalo Tejada kontrabaxuarekin,
eta zue biok, akaso beste kolaborazioaren bateri izango zen, eurek denek modu batera edo bestera egin dute, bide luzea, batzuetan zuekin gurutzatuta, besteetan beste proiektuekin, baina hor diraute, musikan dagoeneko hamarkada asko eginda, eta bazarete ez, neurri batean, euskal musikagintzaren lekuko edo euskal musikagintzak azken urte desentetan egin duen bide horren testigo, ez da, eta ez dakit nola ikusten duzuen euskal musikagintza atzera begiratzen duzuenean, nondik zatozten, zer proposatzen zenuten dagoeneko, ez dakit, errobiren garaian, zaldibobon, hor bazegoen, asmo bat, musika beste modu batera egiteko, ereintzen duten hartatik zerbait sentitzen duzuen oraindik ere, Michel, edo euskal musikak beste bide batzuk hartu ote dituen? Sentimentu nahasia daukat, noizbenka. Noizbenka, eganen dut Frankoki, noizbenka petxatzen dut, ez da posible hori entzutea gaur egun, guk duela 40 urte egiten genuen, zerbait oso progresiboago, noizbenka. Bai. Entzuten dut ditut gauzak oso onak, ere, belaunaldiak aldatzen dira, denbora pasatzen da, hori normala da, onartu bera da, eta gu egin genuen gure garaiko musika, pentsatzen genuen ona zela egiteko, eta gaur egun, ez dakit, ze amaiz edo, ez dakit, badira gauza oso onak ere. Baina adibidez, garai hortan, Zaldibobo, New York, ez jende asko, ez zaio gustatu. Urteak behar izan dira ura ulertzeko edo? Bai, pixka bat. Bai, eta gaur, baina gaur bada iparraldean, bada talde bat, nola izena du? Asto Baba, eta kantatzen dituzte bakarrik Zaldiboboren kantuak. Eta izugarrizko arrakasta dute. Ikusi dugu duela guti, itxasu, eta noski omidatu naute zenatokian, eta enuen sinisten, hainbeste gazteriak, eta dena kantatzen kolore, eta guzti, eta, plazer eman dit, noski. Bada oraindik muga madarikatu hortatik gure kulturan ere. Kolore gainditu zituen muga guztiak, hori transfronterizoa den kantua da, hegoaldean eta iparraldean indar bera baduena, eta badira beste batzuk, baina orain epatu duzuen proiektu hau duela hilabete batzuk Paulin eta Juliet hemen izan ziren, eta eurek zuretzat grabatu zuten euren diskoan, eta oraindik badago ez, iparralde, hegoalde, banaketa gehiegi beharko genuken erako. Edo ez da guain beste, nola sentitzen duzuek? Biak. Hor ere sentimentu kontrajarriak bai. Noizbenka asko, eta noizbenka ezain beste, dependitzen da dependitzen da lehenik euskalduna zarela edo ez. Azteko. Eta, hau da, gauza handi bat, eta gero, ze nola sartua euskaldunen nortasuna. Beti gure kantua guztietan, ensaiatzen dugu euskaldunen nortasun bat ezartzea. Eta gero, beste kultur erat joan. Beraz, diaranik bada lan handi bat idaztea. Ez da bakarrik melodi txiki bat, eta gero errepikatzen dugu, baina bada arkitektura bat, kantu batean, eta pentsa molde bat baitere atzean. Eta gero, badira hitzak. Eta ez dugu aski esaten, baina baditugu, baina bertsulari lilugarriak, eta idazten dizkigu hitza lilugarriak. Aitor Sarasua, Xabier Amuriza, John Maia. Eta dependitzen da, bai, sentimentu hori, muga sentimentu hori, hor, hitz, kolore aparte. Ez, iparralde ere, bai. Hanan bai, hauekin bizitzen gara, noski, bai, muga bat dago, dudaik gabe, eta buruan sakonduta
Noiz benka ez dugu hainbeste esan ditzen, noiz benka asko eta zen anekdota bat oso irringarria nahi zuten egin afari bat, bakizu Irun, Endaia eta Hondarribi egin dute amankulu zerbait. Bidasoa txingudi partzuergoa edo. Eta afari bat antolatzeko momentuan, ez ziren adost tenore orduaren iparraldekoak ababiterdia eta besteak ez da posible biak eterdietan eta ze oilasko Pure Vázquez edo Solomo ez dakitzen ez da egia baina oso polita anekdota bezala balio dezake ulertzeko gure egoera. Muga hori uste baino presenteago izan dugu azken 2 urtetan, pandemiak fisikoki ere ezarri digu, Michelek esan duen bezala buruan ere txertatu xamar badugun muga hori. Zorionez muga hori hasi gara berriro lausotzen, lehuntzen, elkartrukean aurrera tatzera, eta horren adibide, mundu osotik, nazioartetik, tolo folken, atzotik igandera bitartean izango diren hainbat eta hainbat kontzertutan, izango ditugula. Lapurtarrak, xuberotarrak, baxenaparrak, eta poze ederra ematen digu herri hontan eta mugatik alde hontara jarraitzea euskal kultur hori elkarbanatzen eta erroetara joaten, beraz Laister soinu proba dute Michelik eta Karolainek, agurtu egingo zaituztegu, plazer bat izan da benetan bikote, eta kontzertua doala ondo, hurbilduko gara okerrik ezean behintzat, ura gozatzera zuekin. Eskerrik asko. Mil esker. Eskerrik asko zuei. Aio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Euskarazko arte eszenikoen arnasgune nagusi bihurtuta dago egun hauetan Aulesti herria. Bertan ari dira egiten arte drama Euskal Laborategia 17. aldiz eta astelenean abiaturiko jardunak larun batean izango du amaiera. Aktoreak, zuzendariak, antzerkigileak eta antzerkizaleak batzen dituen ekimena da. Izan ere, 2 atal nagusitan banatzen alde batetik formakuntza eta bestetik eszenaratzea. Formakuntzaren arloan 6 irakasle daude eta bakoitza egun batean ari da laborategiko ikasleekin lanean. Eszenaratzearen aldean berriz, egunero dituzte emanaldiak. Hainbat kasutan gainera, irakasle lanetan ari diren hoiek eta beraien taldeak protagonista diren emankizunekin. Ikusi eta ikasi esamolde zaharrari ondo lotuta ari dira beraz laborategiko ikasleak.
Ander Lipus da ekimenaren sustatzaileetako bat, aldi berean arte dramako kide ere badena, Markina Xemeinen jaioa, Madrilgo William Layton antzerki laborategian egin zituen lehen ikasketak. Bilbora itzulita, beste artista batzuekin batera Mina Espazioa eta antzerkiola imaginarioa sortu zituen. Antzerki antropologian aditua da eta zenbait ikastaro eta antzerki eskoletan irakasle izan da. 2007an arte drama arte eszenikoen plataforma sortu zuen eta 2012an proiektu pertsonalak bideratzeko Huts Teatro Konpainia. Egun, maite duen antzerki egiten jarraitzen du, zuzendari zein aktore lanetan, eta bigarren kafera gonbidatu dugu, Aulestiko laborategiaren nondik norakoak kontatzeko. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafeko laborategira, Ander. Ez dugu Ander entzuten. Bada? Ander, entzuten gaituzu? Ezpeinak mugitzen ditu, beraz, izketan ari da, baina ez dugu entzuten. Saiatuko gara ulen bainen konpontzen. Denbora galdu nau. Ander, orain bai entzuten zaitugu, ezta? Badirudi gu bere hau entzuten? Gu gurea bai bueltan. Buru nekatu honen hibernazioa. Egun eta gau ezer ezanekin urtzera noa. Denbora galdu nau. Bai? Ander Lipus, arratsaldeon, utzi mikrofon hori geldik, zaitugu, bai? Arratsaldeon. Orain bai. Ander, baduzu zuk hor konfigurazioan oihartzuna edo ekoa kentzeko moduko funtzio bat, eta uste dut hori eman ezkero. Bai? Orain bai? Orain bai? Esango nuke bai Ander. Oso ondo. Mira, lehenengo galdera botako dizugu, eta lehenengo galdera bigarren kafean izan ohi da arte eszenikoen gonbidatuekin, eta normalean Oiana Maritorena, oporretan den Oiana Maritorena hemen ondoan eserita dugula, ea arte eszenikoen protagonista zareten hoiei kafea gustatzen zaizuen, baina uste dut galdera hau egingo dizudala Ander, eta era berean botako dizudala gonbitea hemen aurrez aurre, bigarren kafeako kafe goxoa hartzeko eta Oianarekin beste entrevistak giro batean aritzeko, baina hortxe do galdera, kafezalea da Ander Lipus, ala ez? Bai, lehen justu pentsatu dut, ja elkarrizketa hau egiten dudanerako 3. kafea hartuta gogo naizela, eta hala da, ja 3. kafean nago. Ederki, bargitu dugu beraz Ander Lipus kafezalea dela, eta itzordu hori, aurrez aurreko hori lotzen dugunerako, kafe goxoa gure esku izango da, Ander. Bueno, Ander, aipatu dugu, arte drama Euskal Laborategiarekin buru belarri zabiltzatela aste honetan, lehenik eta behin, zer moduz da, astea, orain arte? Ba, oso ondo, alde batetik esan bezala ikasleekin edo laborategian pixka bat barnera begira egiten ari garen tailerrekin oso gustora ari gara. Nik justu gaur bukatu dut, 14 ikasle ditugu, Euskal Herriko bazter guztietatik etorriak, eta oso pozik ari dira guk transmititzen edo proposatzen diegun ariketak, jolasak, improvisaketak, gorputzariketak egiten. Eta bestalde, ja 3 emanaldi eman ditugu, eta
pixkat bagenuen beldurra, ze pandemiaren ondoren alako bajoitxu bat edo sentitu dugu publiko aldetik, baina Aulestin ez da ala izan, zorionez, egunez egun gero eta jende gehiago hurbiltzen ari da, eta plaza betetzen ari gara, beraz oso pozik gaude emaitzarekin momentuz. Proiektuaren aurkezpen dosierrean, Ander, ondokoa aipatzen da. Euskal Herriko arte eszenikoetan murgilduta gaudenon arteko eztabaidak, jakintza eta elkartrukeak sustatzeko asmoa duela ekimenak. 6 irakasle, egun baikoitzean irakasle bat, klaserak jasotzera doazen ikasleak, baina nolabait ere irakasleengandik ikasleenganako harremana baino zerbait gehiago dago, ezta? Bai, nik uste dut azkenean jende batek ezagutzen ez duen eta existitzen den eta badagoen euskal antzerki baten topagune bat aurkitzen du, ezta? Eta hori oso interesgarria da. Elkartrukeak partekatzeko, bakoitzan nondik norakoak, bakoitzan non sentitzen da, non dagoen, eta euskaraz antzerkia egitea posible dela, eta badaudela antzeslan eta euskaraz antzerkia egiten ari diren hainbat talde, guk denak nola ez ditugu eta ekartzen ez delako posible, 6 antzerki talde ekarri ditugu aurtengoan, normalan hala izaten da, baina bai igartzen dena da, ja badagoela euskaraz transmititzeko, euskaraz formatzeko, euskaraz antzerkian aritzeko gogo bat, eta jendea askotan harrituta gelditzen da, eta harrituta gelditzen da Aulesti bezalako herri bat ezagutzen dutenean, ze batzuk askotan ez dute ez da ere ezagutu ere egiten herria, ez da, eta orduan horrek ematen dio, bere, ez dakit, Aulesti izango genuke euskal herri oso euskalduna dela, halako badagola arnasgune bat euskararekiko, hemen dena euskaraz egiten dugula, eta jendeak horrekin ere topo egiten dut, eta horrek ere badauka bere biziko garrantzia. Eta Aulestin zaudeten den aldia ez da, beraz, zuk esan duzuna ez, Aulestin ere sortzen da zerbait berezia, arte eszenikoen euskal laborategioen inguruan. Bai, batean urteko akontezimientua bilakatzen da herritarrentzat, ezta? Herritarrak oso posik gerturatzen dira antzerkira, ez bakarrik herritarrak, eskualdetik, ingurutako herritatik eta beste leku batzutatik ere hurbiltzen dira. Horrek ematen diona da, batean herrian izugarrizko saltsa dagola, giro oso polita dagola, eta batean antzerkiak hartzen duela bestelako dimentsio bat. Eta hartzen du baita ere herri antzerkiaren kutsu hori, ez da, non bai umeak, jende nagusia, denetariko jendea hor dagoen, ez da, obra horri begira, ez da, antzeslan, proposatzen dugun antzeslan horri begira. Ander, Arte Drama Euskal Laborategiari barura begira jarrita, aipatu diguzu, 14 ikasle 14 parte hartzaile dituzuela, ze profiletako parte hartzaileak dira? Denek dute lotura zuzen arte eszenikoekin edo bada beste bideren batetik datorrenik ere? Bai, bada beste bide batetik datorren jendea, antzerkizaletasuna da klabea hor, ez da? Nik uste dut hori dela neurtzen dugun, ez dakit, guretzat importanteena dena, hau da, ez du zertan izan behar profesionala, badaude, profesional moduan ari diren aktoreak, baina baita ere amateurgintzan ari direnak, bere herriko antzerki taldean ari direnak, eta beste jende bat baita ere inoiz ez duna egin da probatu nahi duena baita ere, antzerkiak zer ematen dion, beti ar bat eduki duena eta probatzen ari dena, ezta? Eta berdin jokatzen dugu baita ere, normalean 6 egunetan antzeslan profesionalak, talde profesionalak egongo dira, baina baita ere beti gonbidatzen dugu talde amateurren bat, eurentzat ere, halako bisipos bat dalako, eta guretzat profesional eta amateurrek elkarturik lan egin behar dutelako. Ze amateurrek ekartzen dute azkenean antzerki zaletasuna baita ere. Eta antzerki zaletasun horrekin doazen ikasle hoien aldetik, oraindik ere geratzen dira eguna, baina orain arte egin duzuenaren inguruan, ze feedback edo zer esaten dizuete, gustora dabiltza?
Bai, oso posik, oso gustora gabiz. Nik uste dut igartzen dela, ja, gutxika gauak ere lusatzen dira. Bueno, egun osoa ibiltzen gara, 8 orduko ikastaroak dira. Irakasleak, nik eman ditut 4 egunez, 2 ordu. Hori da pixkat dinamikak horiek dira. Irakasle bakoitzak ematen ditu ordu batzuk. Orain arratzaldean adibidez Jonander Urrestikin ari dira. Goizean Eneko Gilekin ibili dira, ja bukatu dute, astelehenetik ostegunera izan dira hola. Eta nerekin gaur bukatu dute baita ere. Bihar ja Edurne Azkarate eta Laura Penagos etorriko dira, eta lehen egunean Ainhoa Artetxe ere izan genuen, ezta? Orduan bakoitzak mundu bat ekartzen dugu, eta ikasleek dena xurgatzen dute, eta guri beste 1000 mundu eta 1000 kolore ekartzen dizkigute, ezta? Beraz, oso posik daude, eta pixka bat lehen aipatzen duena. Berez oso intensoa da, barnetegi hau, 8 orduko ikastaroak, gosariak, bazkariak, eta gero afari ondoren gainera emanaldia ikusteko parada daukate, eta gero emanaldi ondoren parrandatxoa, eta gutxika egunean zehar, egunez egun, luzatzen doa erretirada ordua, beraz hori ondo gauden seinale da. Dudari gabe. Aipatu duzu, Ander, zu zeuz aparte, Edurne Azkarate, Eneko Gil, Laura Penagos, Jonander Urresti eta Ainhoa Artetxe direla aurtengo irakasleak. Aipatu duzu, egun bakoitzean ez duzuela irakasle bakarrarekin saio egiten, tartekatzen joaten zaretela, beraz, ikasleek ere, egun berean gauza ezberdinak jasotzen dituztez, irakasle bakoitza beretik hariko da, bere bidetik hariko da noski. Bai, hori da, adibidez, Eneko Gil bat dantza mundutik dator, eta orduan goizean lehen orduan ja gorputza bera esnatzeko, gorputza aktibatzeko, gorputzaren kontzientziak eta bat hartzeko, eta gorputzaren bitartez 1000 gauza adierazteko, dantza barne, interesgarria iruditu zitzaigun izango zela bera gonbidatzea, eta hala eman izan ditu, orain astelehenetik, ostegunera, gero ni adibidez gehiago egoneiz jolasten improvisaketekin, Ainhoa Artetxek beste mundu bat ekarri digu, berak Madrilen Korazan ikasi zuen, da bere esperientzia ekarri dugu, Jonander orain dela gutxi bukatu zuen dantzertin, bere esperientziaki orain Harold Pinterren testu batekin ari dira lanean, orain arratsaldean Maitalea deitzen den testu batekin. Beraz oso gauza batzutan testua hartzen dugu, baina beste batzutan improvisaketak dira. Gauza oso ezberdinak jorratzen dituzte eta eurentzat oso aberatsa izaten da eta oso intensoa aldi berean. Gero, egunaren amaieran, kaso egunean zehar landu duten hori, oholtzan ikusteko aukera ere bai. Bai, hala da, Jonander Urresti adibidez astelenean egon zen, Tribiz baserri galdue, Muntaiarekin, atzo adibidez Ainhoa Artetxe Winonan Grice emankizuna eman zuen, da bera ikasle bezala egon da, bihar etorriko da Edurne Azkarate, klaseak ikastaroa ematera, eta bere Formol konpainiarekin sortu duen album antzeslana ikusi algo dute. Beraz, hori da ja beste plus bat, ezta? Zurekin irakasle egondan hori gero holtza gainean ikustea edo bere proposamen bat ikustea, ezta? Eneko Gilek, Laura Penagosek eta nik aurten ez dugu emango ezer, baina batzuk ja ezagutzen dituzte euren lanak, edo ezagutzen dituzte gure lanak, eta hori da pixka bat hartzen dugun dinamika aulestiko topaketetan. Topaketa honetako beste ardatzetako bat, Ander, nik esango nuke euskara bera dela, ezta? Ikastaro guztiak euskaraz ematen dituzu eta horretan ere egin izan duzu azpimarra. Bai, beti hasieratik bere garaian, ni Fabrika Teatro Imaginario, edo Antzerkiola Imaginarioan hasi nintzanean, hor nazioarteko topaketak egiten genituen, kanpotik ekartzen genituen hainbat irakasle, eta mundu guztiko ikasleak etortzen ziren. Eta 3. urtera espazioa galdu genuen, kendu egin ziguten, ez genuen zer non egin, beste halako topaketa handi bat, eta ni horra nintzen sentitzen euskarak bapatean jende euskalduna etortzen zela, baina euskarak ez zuela lekurik formakuntzarako. Euskara adibidez ikasle askokin euskaraz ari ginen, baina gero ja klaseak eta dena erderaz iran, edo inglesez baita ere, ezta? Eta hor ikusi nuen beharrezkoa zala euskarazko formakuntza bat eraikitzea eta euskaraz gauzak transmititzea
eta euskaratik aritzea, azkenean euskarazko teatroa egin behar badugu, formakuntza ere euskaraz jasotzea ezinbestekoa da. Garai hortan geroia nik baitere arte drama sortu nuen, beste kide batzuekin batera, arte zenikoen plataforma, eta hor ja autua ja argia izan zen. Hemendik aurrera sortuko dugu euskaraz. Beraz, arte dramakin sortu ditugun lan guztiak euskara hutsean izan dira, eta ez dugu inoiz gehiago egin erderazko adaptaziorik. Beti euskaraz egin dugu lan, eta hori da gure apostua. Eta apostu berdina nahi genduen egin arte drama euskal laborategiko topaketekin, hau da, Aulesti bezalako herri bat aurkitu genuen, non herritarrak eta udaletxeak apostua egin zuen kulturari leku bat eskaini nahi ziola, leku bat utzi, gu hartu gintuzten, guk proposatu genion laborategi hau osatzea, eta eurak izan ziren, eta guk ezingo genuke zer ikusi, eta orduan hasi ginean, ja antzeslanak eskaintzen baita ere, ez izateko gauza itxi bat, gauza zarratu bat, gauza bildu bat, baizik eta herrira begira ere zerbait egitera. Eta hortik abiatu ginuen baita ere ja jaialdia deitzen dioguna, eta herrira begira antzeslanak egitea. Baina ezinbestekoa izan zen, euskaraz, garai hortan duela 17 urte daramatzagu Aulestiko topaketak egiten, garai hartan euskaraz antzerkia ikasteko oso leku gutxi zeundela. Eta sarritan trampan erortzen ginala. Euskaraz eta erderaz iran ikastaroak eta azkenean gailentzen zen beti bezala erdera, ez da? Espainola, sarritan edo castellanoa. Eta hori pixka bat nahi izan genduen muga bat jarri, euskara hutsean izatea ikastaroak, eta lortu dugu, eta urtero beti matrikulatzeko inoiz ez dugu arazorik izan, beti hainbat ikasle apuntatu dira, izena eman dute gure ikastaroetan, eta zorionez oso ongi jarraitzen du funtzionatzen topaketak. Pozgarria da, bere bidea egiten eta bere helburuak lortzen ari den topaketa bat dela ikustea, euskeraz ari dena gainera, eta amaitu horretik gogoraraziko digu gure entzulei, Aulestin datozen egunetan ere, larun batera bitartean, arte drama euskal laborategiaren aldetik badutela eskaintza, gaur bertan aipatu dugu, 3 kortxe, azukre asko eta brandi gehiegi antzeslana izango dela, bihar ostirala Formol taldearen album lana izango dela, eta larun batean, gitaraua izteko, ATX teatroak Lubaki lainotxoa eskainiko du, saio guztiak gaueko 9:30 izango dira. Ander Lipus, mila esker gaurkoan arte drama euskal laborategiaren inguruko hobek kontatzeagatik, eta sarreran inigok esan dizun bezala, bigarren kafera berruna hurbiltzeko gonbita ere, egina dago. Oso ondo, okerrez banago, Tolosan zaudete, Tolosara hurbilduko naiz, ezta? Hori da. Itzean da, gure herrian esaten da moduan, berbie da, beraz hurbilduko naiz errengoa. Besarkada bat, ondo izan. Aio, mila esker. Ander Lipusek hitzeman da, agurtu dugu gaurko azken gonbidatua, eta Idoiaren hitzetan kantuarekin guk azken hitzak ere baditugu zuentzat 2 minutu arratsaleko 6etarako, aria tarteko lankidek hartuko diote lekukua bigarren kafeari naiz irratian, eta gu bagoaz, akaso, Caroline Phillips eta Michel Dukorekin gozatzera orain lan pixkat badugu egiteko ezpentsa. Julian Goikoetxe horbe gozo, plazar bat. Eskerrik asko. Urren arte. Jo. Aste arte. Hori da. Goiuri etzegi zarandia, zenbat gustatzen da zaizun kantu hau, Bai, pila bat. Ondoren poeta. Gubagoa zentzule, bihar arratsaldeko 4 hementxe izango gara, bai, ostirala da, bihar arratsaldean galduta bigarren kafean naiz irratiaren sintonien oraintxe, aria tartea, gure lankiden lekuko segituan jarraitu hemen naiz irratian. Angela Davisen hitzetan, Maialen Lujan bioren azken puntuetan, ziegi diren beldurretan, gure amonaren eskutuko haienetan, Maurizia zenaren irintzietan, etaren ondoren goetan, Maurizia zenaren irintzietan, gure hauz botatakoetan.
diskoetan. Keep calm and bigarren kafea.